Arratsaldean banku batean esertzen naiz etxeko ataria, baso bat ardo eskua, denbora nola doa begiratu, nere pasatu zaiteguna eta ezin naizela kexa. Pentsatzen dut azkenian orduan ardo pixka bat edaten dut. Belarriak altxatzen ditu, honela adierazi, gure laguna heldu dela, ta korrika ara doa bere bila. Lasaitasuna inguratzen hau eta egunari amaiera ematen.